gitarra. Nire lengusuak utzi dit. Gaur, gitarra ezagutuko dut. Ari nintzana da bihuela. Hemen dakagu gitarra barrokoa. Eta hauek biak dira gaur egungo gitarrak. Gitarra klasikoa eta gitarra akustikoa. Hau esan duzu barrokoa dela? Bai, hau erabiltzen dugu jotzeko musika barrokoa. Garbitzera nator, eh? Hau nirea bezalakoa da. Gitarra akustikoa, oso polita. Bakizu jotzen? Ez, ez. Nire lengusuarena da. Eta jotzen ikasi nahi? Berak ere ikasi nahi du. Hartu gitarra bana. Hemen, musika eskolako gitarra taldea! Oso erregistro zabala du, ezta? Bai, izan ere esaten dute gitarra dela orkestra txikia. Horregatik askotan orkestretan ikusten dugu. Bai. Edo lagunen artean musika egiten. Bai, eta askotan erabiltzen dugu gitarra abeslari laguntzeko. Eta beste batzuetan jotzen dugu beste instrumentu batzuekin. Adibidez, flauta estia. Gitarrakin hainbat estilo joaitezke. Aukeratu bat. Rock. Heavy metal. Jazz. Pop. Bosa. Bosa. Bosa egingo dugu. Que no peito dos desafinados.
baten korazan. Erabakita, gitarra ikasiko dut.